Kristina EHUko irakaslea eta Arantzadi elkarteko kidea da. Kanadara joan zen aurora borealen fitxategi bat sortzera eta dokumental bat ere egin zuten. Gurekin da Kristina Zuza. Arratsaldeon, Kristina. Ongi etorri. Kristina, 2001an Arantzadi elkarteko 5 kide Kanadara joan zineten aurora borealen espedizioa egitera. Nondik etorri zen ideia? Nik egia esan oso ondo ez dakit, azkena izan nintzelako espedizio honetara batzen. Txiripaz sartu zinen hor, bai. Prestatuta zegoen 5 pertsonako taldea eta batek utxe egin zuen, ikasketak bukatu berriak nituen eta Arantzadin hasia nintzen orduan astronomia sailean eta eskaini zidaten eta ez duen bi aldiz pentsatu. Joan zineten eguna ere oso berezia izan zen. 2001ko irailaren 11. Bai, justu iritsi ginen. Hegazkinean? Bai. Kasualidadea? Bai. Gu egan ginela gertatu zen atentatuen kontua. Eta eskerrak, ze gero espazio aereoa edo dena delakoa itxitea ontzan, 15 bat egun. Eta geldituko ginen harrapatuta eskalaren batean, eta ez atzera ez aurrera, osak iritsi ginen justu, horixe. Kasualidadea hori ere orduan. Bai, ez gurelakoan astuko eguna. Kanadara joan zineten, zergatik Kanadara? Mirenek azaldu duen bezala, aurorak ikusteko lekurik onenak dira 60 graduko latitude inguru horiek, eta gainera lurraren eremu magnetikoak ere eragina du, eta lurraren iparrego ardatza, magnetikoa eta geografikoa ez datoz guztiz bat. Kanada, Ameriketa aldera dago, eroriago, eta orduan han eremu magnetikoaren egoeragatik, latitude zabalagoetan ikusteko aukera dago. Eta, horixe izan zen udazkenean, Mirenek esan duen bezala baita ere, ekinozio inguruan, gaua eta eguna txandakatuta, eta hortxe. Eta espedizio hartako irudiak ikusi eta ikusi ari gara, denok aho zabalik, begi zabalik esango dugu. Ze ondorio atera zenituzten, espedizio hartatik? Espedizioaren helburua etzan zientzia, oinarrezko zientzia egitea, baizik eta jarri behar dugu 20 piku urte atzera, argazkiak analogikoan eginda daude, karreteekin joan ginen, egon ginen itxu-itxuan argazkiak botatzen 3 astez, hilabetez, ez genuen berehala ikusten, rebelatu arte, Euskal Herria etorri arte ez genekin. Jakin gabe ondo ari zineten, ez da? Itxu-itxuan, bai. Eta helburua zen dokumentatzea, bai dokumentalak eta irudiak jasotzea, gero hemen zientzia museoarekin batera divulgazioan aritzeko. Liburu bat argitaratu genuen eta dokumental bat ekoitzen genuen ETB-rekin batera, eta pixka bat helburu nagusia hori zen, ez? Hain latitude hauetan hain ez ezaguna den fenomeno bat ezagutaraztea, eta ezagutaraztea bai Euskal Herrian. Hementxe ikuste ditugu irudi gehiago, ez da? Argita garbi hotza egiten du. Bai. Ze aurora borealak polita dira, baina normalean hotza egiten du, ez da? Bai. Bai, gauean lanean, egia esan hotza asko ez genuen pasa, ez? Pasa genuen hotza, baina gehiago espero genuen, ez dakit, 10 bat 0 azpitik edo. Eta, baina, bai. Horrek ekarriko zuen aurreko prestaketak ondo egitea, tresneria bera adibidez, ez da? Temperatura horietan, argi klase horrekin, dena ondo probatzea, ez? Bai, anekdota gisa, 10 gradu 0 azpitik, 20 gradu 0 azpitik, ikusi behar genuen ia kamarek eta ondo funtzionatuko ote zuten. Eta orduan, ez dakit, batek lortu zuen arakin baten ozkailu edo kongeladore oitako bat, eta ekipo guztia sartu genuen bertan abuztuko atxalde baten junafretik ordu batzuz, eta gero probatu genituen obturadoreak ataskatzen ez ziala, eta holako gauzak probatzeko. Kamaran sartu zen duten. Hori da. Mirenek aipatu du ezin dela aurre ikusi eta, baina, irudi horiek hartzeko, ez dakizun noiz agertuko den hori, zegoten zara, gau osoan ilun dagoen bitartean argazkiak atera? Bai, egia da, hor badaudela gora bera batzuk, eta ilunabarrak edo ilundu eta handik gutxira aukera gehiago edo egon daitezkela izateko. Orduan, tarte horretan normalean ilundu aurretik joaten ginen ekipoa montatzeko edo, ze ilunpetan bestela kosta, montatuta uzten genuen, eta,
zai ilundu eta gertu arte. Gau pasa, zerura begira. Bai, alaxe. Eta, bueno, ikusten zen ja, ez? Iluntzen hasten zunean argiren bat edo ikusten bazen, bazet horrela edo etzet horrela, eta egin genituen baita montatu, eta gero plegatuta fuera, edo egon eta nazkatu, eta argi hauetaz fuera bagoaz. Gaurkoak ja nahiko argazki izan dituzte, eta holaxe. Ipatu diguzu dokumental bat egin zenutela ETB-rekin, zuzendaria Oier Arabaolaza eta kameralaria Jon Teus Arantzadiko kidea izan ziren, irudea ditugu. Pres baldin bazaude ikusi egingo ditu. Begira. Bereziena, eguerdiko 12etan ere, beti Ilunabarrean edo Goizaldean dagoen argitasun hori ikustea, ezta? Latitudean altuetan egonik, eguerdiko 12ak izan arren eguzkia beti horizontetik nahiko gertu zegoelako. Iluntzen hasi du kanpalekuan, eta ia guztiz oskar bidago. Espedizioaren lehen gaua da. 2 arku berde zabaldu dira ekialdetik mendebaldera. 2 argi gortzi. Haze irudiak, Inoiz ez dituzu ahaztuko irudiak hori seguru daude horretaz, ezta? Sekulako esperientzia izan zen, oso politia. 2024-2025 hontan esan dugu piko hortan gaudela, orduan aukerak badaudela. 2026an zer gertatuko da Euskal Herrian? Beste efemeride garrantzitsu bat daukagu, egia esan guk astronomia zaleok urteak daramatzago horren zai, eta Euskal Herrian eguzki eklipse oso bat ikusteko aukera izango da. Wow!